Kaixo, udaberrian sartu gara eta askorentzat alergien garaia hasi dela esan nahi du horrek. Definizioz gure sistema immunologikoak substantzia printzipioz ez kaltegarrien aurrean duen erreakzio gehiegizkoa da alergia bat eta horregatik erantzun arraroa edo bitxia dela ere esan daiteke. Zerk eramaten du giza gorputza horrelako akats bat egitera? Hori jakin nahi dugu gaur, ahas gaitezen! Pertsona askok du alergiaren bat, geroz eta gehiagok, eta alergiek geroz eta gogorrago jotzen dute. Horren atzean ezkutatzen diren arrazoiak argitzeko Donostia Ospitaleko alergologia zerbitzura jo dugu. Iñaki Maiz alergologoa da, eta aurrekin lan egiten du. Kaixo Iñaki, datuak adierazgarriak dira, ezta? Entzun dugunez izugarriari dira hazten alergiak eta 2050erako populazioaren erdiak izango omen du alergiaren bat. Zergatik? Bai, egia da azkenengo ikerketen estimazioak horiek direla eta guk beti aipatzen dugu kausa asko daudela atzean. Igoera hau ezin zaiola atribuitu kausa bakar bati. Sailkatzearen pixkate alergiak, esan dezakegu inguru giroko edo arnasbideko alergietan kausa nagusia behar bada izan daitekeela kontaminazioa eta kanbio klimatikoa, aldaketa klimatikoa. Elikagai alergietan bestalde pisua eduki dezake elikagai gero eta prozesatuagoa jaten ditugula, garrantzia daka baita ere aurrei elikagai ezberdinak noiz sartzen dizkiegun, eta abar. Eta baita ere, beste hipotesi bat izango litzateke gehiegizko garbitasunaren hipotesia. Honekin zer nahi esan, duela urte batzuk arte gu infekzio askoren aurka borrokatu behar ginen, eta duela urte batzutatik ja infekzio horiek desagertzen joan dira. Orduan, ez dakigu oso ondo zergatik, baina pertsona konkretu batzuen sistema immunologikoa pixkat zoratu egiten da, eta alergeno horien aurka borrokatzen hasten da. Eta gero azkenengo multzoa izan daiteke farmakoen alergiaren multzoa eta horre arrazoia izan liteke gero eta farmako gehiago erabiltzen ditugu. Horiek lirateke elkarrizketaren titularrak aurrerago pixka bat gehiago sakonduko dugu, baina guazen behar bada oinarrira, ezta? Hasteko, zer da alergia bat? Bueno, alergia bat izango litzateke alergeno deitzen diogun sustantzia bati, printzipio sustantzia horrek gorputzen inungo minik eragingo ez duen sustantzia bat da, sustantzia horri sistema immuneak duen reakzio desegokia izango litzateke. Gorputzak erantzun egiten du beraz, ez da? Nola erantzuten du? Hori da, guk beti esplikatzen dugu alergia bi pausotan gertatzen dela. Lehenik eta behin, gorputza alergeno batekin lehenengo aliz kontaktuan jartzen denean, sentsibilizazioa gertatzen da. Eta sentsibilizazio prozesu horretan sortzen dira IgE deituriko antigorputz batzuk alergeno konkretu horren kontra. Eta jada, bigarren kontaktutik aurrera, behin antigorputz espezifiko horiek sortuta daudela, gure gorputzean zelula ezberdinak aktibatzen dira, mastozitoak eta basofiloak, hauek degranulatu egiten dira,
eta sustantzia ezberdinak askatzen dituzte, histamina da behar bada ezagunena, eta gorputzean sintoma ezberdinak agertzen dira. Alergiekin jaio egiten gara, ala sortu egiten dira, bizitzan aurrera guazen neurrian. Bai, alergiak sortu egiten dira, ez gara alergiekin jaiotzen, eta gu egiten gara alergiko kontaktua dugun horrekiko. Horrek esan nahi du aldakorrak direla, alegia evoluzio moduko bat gertatzen dela. Bai, hori da, alergiak oso aldakorrak dira eta oso garrantzitsua da hemen, nahiko nuke azpimarratu, pazienten jarraipena egitea oso garrantzitsua dela. Aldakorrak dira alergiak alde batetikan beraien intentsitatean, hau da, paziente batek eduki ditzake hasieran erreakzio arinak, esango genuke, eta bizitzan aurrera dijoa zen enean, gero eta erreakzio potenteagoak eduki ditzakete edo alderantziz. Eta baita ere aldakortasun hori ikusi liteke, paziente bat hasieran izan daiteke alergiko elikagai batekiko edo elikagaien familia batekiko, eta urteak aurrera joan ala, familia horiek aldatu daitezke, alergia berriak sortuz. Ingurunearekiko alergiak aipatu dituzu, orain da garaia, ezta? Udaberrian sartu berri gara, behar bada horiek dira alergia tipikoak, esango genituzkenak, ezta? Bai, egia da, ingurunearekiko alergi buruz hitz egitean, beti burura etortzen zaigula, udaberriko edo udaberriko polenekiko alergia hori, baina errealitatea da, guk gurean beste hainbat alergia ere baditugula. Euskal Herrian, udaberriko polenaz gain, beste zuhaitz edo landare batzuekiko alergiak ere ikusten ditugu, Arabaldean ere onddoekiko alergia nahiko ohikoa da, eta hemen Euskal Herriaren iparraldean eta kostatikan gertu xamar, guk asko ikusten dugu akaroekiko alergia. Eta akaroekiko alergia hori, esate baterako udaberriaren alergiarekin alderatuz, urte guztian ikusten ditugu paziente horiek. Gizakiaren ingurunearen parte direnez, polenak betidanik izan dira alergien eragile nagusiak. Gaur egun ere, hala da, baina polinizazioa aurreratzearen ondorioz, adituek nabaritu dute alergia sasoia luzatu egin dela. Lehen adibidez, graminie alergia izatea oso ohikoa da, hemen, eta gaur egun ikusten dugu, graminitaz aparte, beste polen batzuei be alergia izateko probabilitatea gero eta gehiagoa dago, ez? Eta orduan, polen desberdinei alergia badiozu, sintoma alergikoak luzatu egiten denboran, ez? Zuhaitzen polenak polinitzatzen dabe negu bukaeran eta graminiak ekainean, orduan, biei alergia badiozu, otsailetik ekainera arte sintomekin egon altzara. Arabako Unibertsitate Ospitaleko adituen arabera, joera horren atzean bi arrazoi nagusi egon daitezke. Klimaren aldaketa batetik eta poluzioa bestetik. Izan ere, klima aldaketaren ondorioz, zuhaitzak lehenago hasten dira polinizatzen, eta polen maila luzaroago mantentzen da. Horri kutsadura gehitzen bazaio, egoerak okerrera egiten du. Polenak berak poluzioaren aurrean proteina batzuk sortzen dituelako. Defentsa proteina horiek gure arnasbidean kaltegarriago dira, eta orduan sintoma larriagoak ere ikusten ditugu. Polenak sortutako sintomak larriagoak izan dira poluzio handia dagoen tokietan. Polenaren eta kutsaduraren arteko harremana dezente ikertu da azken urteotan, eta ondorio argi pare bat ikusi dituzte ikertzaileek. Bat, polena berez kaltegarriagoa izaten dela hirietan eta poluzioa dagoen tokietan. Eta bi, kutsadura dagoen tokietan, alergia motak berak ere desberdinak direla. Azken urte hauetan gainera, beroa eta hezaitasuna handitzearekin batera, onddoek eragindako alergiak ere ugaritu egin dira. Batez be ikusten duguna da, alternaria da onddo bat bere esporak airean daudela, polen aletxoak dauden bezala, eta orduan arnasbidean afektatzen du, eta sortzen du baita ere rinitis eta asma sintoma. Ospitalean gero eta paziente polisentikor gehiago hartatzen dituzte. Hau da, alergeno bati baino gehiagori alergia dioten pertsonak. Egoera horrek diagnostikoa zein tratamendua konplikatu egin ditu.
Alergien diagnosia egiteko sintometan jartzen da arreta. Batez ere, historia klinikoari begiratzen zaio, sintomak urteko zein sasoitan agertzen diren aztertuta. Gero alergenoen probak egiten dira azalean batez ere. Besaurrean alergeno desberdinen tantak jartzen dira. Zauri txiki bat egiten da sustantzia gorputzean sartzeko, eta handik ordu laurdenera erreakziorik baden ikusten dute. Azaleko probei odol analisiak gehitzen zaizkie, neurtzeko pazienteak zein mailako alergia dion alergeno bakoitzari. Azken urteetan ere diagnostiko molekularra egiten dugu. Hau da, jakin dezakegu zehazki ze alergenoaren ze proteina dan pertsona horreri alergia ematen diona. Orduan, diagnostiko askoz bezehatzagoa da, aholkuak bebai horrela bideatzen dugu zehatzago eta tratamentua baita ere. Diagnostiko molekularra egiteko odoleko IgE proteina neurtzen da. Alergenoen eta parasituen aurrean erreakzionatzen du eta. Neurketa horren bitartez jakiten da, zeri dion alergia sintomak dituen pertsonak. Alergia identifikatu ondoren tratamendua dator. Tratamendu ezagunenak sintomatikoak dira. Kolirioak begien gorritasunerako, sudurraren anturaren kontrako espraiak, antihistaminikoak eta inhalagailuak alergiek eragindako asmarentzat. Txagorritxu baina, ari bira sintomen eragina arintzeko haratako doan beste tratamendu batekin, immunoterapiarekin, gaixotasun alergikoaren aurkako txertoarekin alegia. Eta helburua izaten da, paziente alergiko hori, bere alergia toleranteago, bere alergia hobeto toleratzeko, ez? Berez, immunoterapiak egiten duelako, sistema immunologikoa apur bat bere erreakzioa moldatu. Ohitzen da, ez du reakzionatzen alergeno horren aurrean, eta gainera mantentzen da, tolerantzia hori mantendu egiten da denboran. Hori da alde garrantzitsuena. Immunoterapia da momentuz gaixotasun alergikoa sendatu dezakeen tratamendu bakarra, eta aitzindaria izaten ari da. Hori bai, pazientzia eskatzen du pazientearen aldetik. Gutxienez, 3 urtez hilean behin hartu behar delako txertoaren dosia. Iñaki, elikagaien alergien kasuan zeintzuk dira, ohikoenak? Esan dezakegu, eta bereziki bizitzaren lehen urteetan, arrautzarekiko eta esnearekiko alergiak izango liratekela garrantzitsuenak. Pixkat helduagoetan frutu lehorrak ere bere garrantzia dutela ikusi dugu. Eta gero eta helduaroan frutekiko alergia, arrainekiko alergia, mariskoarekiko alergia ere ikusten ditugu. Hala ere, elikagaiek eragindako alergiak eta intolerantziak desberdindu behar dira, ezta? Gauza ezberdina dira, erabat, ezta? Bai, gauza guztiz ezberdinak dira, eta desberdintasun nagusia da sortze mekanismoa. Alergien kasuan, lehen aipatu dute mekanismoa zein den, mekanismo immunologiko bat da, eta intolerantzien kasuan egon daiteke defizit entzimatiko bat, edota elikagaiaren absortzioan arazoren bat, eta bar. Eta desberdintasun nagusia izango litzateke eduki ditzakegun sintometan. Alergia batean sintomak oso larriak izatera iritsi daitezke, bestalde intolerantzia batean egia da sintomak askotan oso molestoak direla, baina printzipioz larritasunik ez dute erakusten. Elikagaien kasuan lagunduko luke haurrak zenbait elikagaiekiko kontaktu hori lehen izatea? Lagunduko luke alergiak ez izaten? Bai, egon direla duela gutxi ikerketa potente batzuk, eta bertan ikusi da elikagai alergeniko hauek aurretan geroz eta lehenago sartu, gero aurroiek elikagai horiekiko alergia izateko arriskua murrizten dela. Beraz, gaur egun pautak bai dira elikagai horiek
geroz eta lehenago sortzearena. Hala ere, elikagaiak noiz sartu baino komplikatuagoa da kontua, ez da? Hainbat faktorek egiten dute bat, alergia bat agertzerakoan. Bai, hasieran esatu nuen bezala, alergien hazkundearen arrazoia multifaktoriala da, kausa asko daude. Kausa horietako bat izango litzateke elikagaiak haurren dietan noiz hartu, baina arrazoi gehiago daude, hipotesi gehiago daude. Esate baterako elikagai gero eta prozesatuagoak jatea, mikrobietak ere badirudi bere funtzioa izan dezakela, eta hori ikerketak martxan daude, eta arrazoi gehiago ongo lirateke. Alergiak arriskutsuak izan daitezke, oso arriskutsuak, ez da? Zein da arriskurik larriena? Arriskurik larriena edo erreakziorik larriena izan daiteke anafilaxia bat. Anafilaxia bat izango litzateke azalaz gain beste sistema bat afektatuta baldin badago, horrela azkar esplikatuta, hau da, guk erreakzio baten azkurea edo gorritasuna edo urtikaria batez gain, ez da baterako arnasbidea afektatzen baldin bazaigu, hau da, ez duela baldin badugu, edo arnas hartzeko zailtasuna, botak egiten baldin badugu, edo mareatzen baldin bagara, hori izango litzateke anafilaxia bat. Anafilaxia larri bat deitzen da xok anafilaktikoa, eta xok anafilaktikoa heriotzan amaitu daiteke. Zer egin daiteke arrisku hori saihesteko, ekiditeko? Guk maila ezberdinetako tratamenduak ditugula esan genezake. Lehenengo maila izango litzateke paziente bat elikagai batekiko alergikoa denean, elikagai hori eta familia hori ez hartzea hori ebitatu egin beharko luke. Hurrengo pausua izango litzateke nahi gabe edo erreakzio bat edukiko balu tratamendu sintomatikoa, farmako ezberdinak erabiltzen ditugu, antihistaminiko oralak edo adrenalina autoinjektagarria baita ere. Eta gero hirugarren pausua izango litzateke elikagaiaren alergia horren jatorrira joatea, pixkat alergia hori soluzionatzen saiatzeko. Hori izango litzateke immunoterapia, elikagaiekin egindako immunoterapia. Horre egiten duguna da, paziente konkretu batzuetan elikagaiaren dosi oso baxuekin, hasten gera dosi oso baxu horiek pazientei ematen, beti ere ingurune eta supervisio medikoarekin, eta dosi horiek toleratzen doazen enean, pixkanaka dosi horiek gradualki igotzen goaz. Azkenean, pazienteak bilatzen duguna da elikagai hori toleratzea iristea. Eskola bateko jangelan sartzea besterik ez ikusteko zenbat aurrek dioten alergia elikagairen bati. Arraultzari, esneari, arrainari, fruitu lehorrei. Adituek diote gero eta alergiko gehiago daudela, eta alergien intentsitatea ere handitzen ari dela. Haurren 6% alergia dio elikagairen bati eta kakaoetearena da goikoenetako bat. Hain justu, kakaoetearen alergiaren aurkako immunoterapia tratamendu berritzaile bat diseinatu eta garatu dute Innoap Pharma enpresan. Tratamendu honen berezitasunetako bat da nanoteknologian oinarritua dela. Kakaoetearena alergia gogoranetako bat da. Kantitate oso txikitan anafilaxia bat eragin dezake eta hilgarria izan. Gainera, kakaoetearen alergia luzaroan mantentzen da. Hain zuzen, alergia garatzen duten 10 aurretik 8 heldutan ere alergia izaten jarraitzen dute. Haurrak 6 hilabete inguru dituenean, soilik esnea hartzeari utzi eta lehenengo elikagai solidoak probatzen hasten da. Ikerketa askoren arabera, une horretan denbora leiho bat zabaltzen da, non haurraren immunitate sistema bereziki prestagoen elikagai berriak jasotzeko eta onartzeko. La naturaleza está preparada para ese momento, ¿no? Natura prest dago momentu horretarako. Une horretan T-zelula erregulatzaile asko dago. Zelula horiek elikagaiekiko tolerantzia garatzen laguntzen dute, eta garai horretan dira ugarien. En más cantidad. Y a esto Eta gainera, ikerketa zientifiko askotan ikusi dute mikrobiotak ere paper garrantzitsua duela. Haurrak hesteetan dituen bakterioen konposizioak eragina du. Izan ere, bakterio batzuk elikagaiekiko tolerantzian laguntzen dute. Horregatik askotan esaten da, txikitan gure immunitate sistema garapen fase batean dagoela. Eta esku hartzen badugu une horretan, tolerantzia iraunkor bat lortzeko aukerak handiagoak dira.
Mikrobiotan dauden bakterio jakin horiek sistema immunearen errezeptoreak estimulatzen dituzte, eta horrek T-zelula erregulatzaile gehiago sortzea ahalbidetzen du. Horrela organismoak elikagaiak onartzen ditu. Hori da modu naturalean gorputzean gertatzen dena, eta justuki prozesu hori simulatu nahi izan dute kakauetearen alergiari aurre egiteko garatu duten tratamenduarekin. Horretarako kakauetearen proteina guztiak erabili dituzte. Eta kakaueteen proteinak gorputzean zehar bideratzeko nanoteknologia baliatzen dute. Laborategian nanopartikula batzuk sortzen dituzte, landare jatorriko proteinetatik abiatuta, eta haien barruan kakauetearen estraktua ezkutatzen dute. Sí, son unas cápsulas que en su interior llevan la proteína. Kapsula hauek garraiatzaileak dira. 200 nanometroko tamaina dute. Dosi bakarrean milioika nanopartikula ematen ditugu. Ehun linfoidean dauden zelula zehaz batzuetara joateko gaitasuna dute. Hasteko kakauetearen proteina babesten dute eta ondoren guk eraman nahi dugun tokira garraiatzen dute. Luego nos dirigen la proteína hacia donde queremos que llegue y nanopartikulek mikrobiotak sortzen duen estimulu bera eragiten dute. De tal forma que vamos directos alergenoa zuzenean elikagaia onartzen duten zeluletara zuzentzen dugu. Elikagaia onartzeko agindua ematen duten zeluletara hain zuzen. Ese alérgeno tiene que ser bien tolerado por el organismo. Farmakoaren laborategiko ikerketak amaitu dituzte dagoeneko. Animalietan probatu dute eta emaitza onak lortu dituzte. Tratamendua gizakiekin probatzea da hurrengo pausoa, eta entsegu klinikoaren lehenengo fasea burutu dute dagoeneko. Nafarroako Unibertsitate Ospitaleak eta Nafarroako Unibertsitate Klinikak elkarlan estuan abiatu zuten entsegu klinikoaren ikerketa. Kakaueteari alergia dioten 12 urtetik gorako 52 pazienterekin probatu dute. La fase 1 de un ensayo clínico, digamos que forma parte de todo el camino. Entsegu kliniko baten lehenengo fasea ikerketaren parte da. Urte luzez ikertzen aritu diren produktu bat gizakiekin probatzeko segurua dela erabakitzen dute. Ondo ebaluatu behar da ea gizakiak produktua ondo onartzen duen eta zein dositan den segurua. Y en qué dosis nos movemos para que sea seguro para los pacientes. Garrantzitsua da entseguan parte hartuko duten pertsonek kakaueteari benetan alergia diotela ziurtatzea. Horretarako pazienteak alergenoarekin kontaktuan jarri bituzte, nola erantzuten duten ikusteko. Ondoren 8 pertsonako taldeetan bildu bituzte eta 2 astez tratamendua eman diete, talde bakoitzari dosi ezberdin bat emanaz. Segurtasun neurri zorrotzak hartu bituzte tratamenduan zehar. Izan ere, lehenengo fase klinikoaren helburua da, farmakoaren segurtasuna probatzea eta dosi egokia definitzea. En solo 2 semanas hemos encontrado cambios inmunológicos muy prometedores. Bi astetan aldaketa immunologiko esanguratsuak ikusi ditugu. Antigorpuz batzuk ugaritu dira eta horiek zelula erregulatzaileetan eragina dute, aktibitatea areagotzen baitiete. Zelula erregulatzaileek laguntzen diote sistema immuneari elikagaiak onartzen. La normal, la más fisiológica, en este caso, hablando de un alimento, pues que toleremos el alimento, ¿no? Entsegu klinikoaren lehenengo fasea amaituta, bigarrenaren txanda izango da. Dosiak zehaztu bituzte lehenengo fasean, eta hurrengoan 6 hilabetez emango diete tratamendua pazienteei. Podríamos soñar con conseguir con esta vacuna. Txerto honekin sistema immunitarioa berriz ere ezin nahi dugu, elikagaiarekiko galdu duen tolerantzia berreskuratu dezan. Gure azken helburua zein den, tolerantzia berreskuratzea. Nuestro objetivo, pues volver a recuperar la tolerancia. Entsegu kliniko guztien emaitzak onak badira, pentsaliteke tratamendu honek alergia ezberdinei aurre egiteko balio lezakeela. Farmakonen diseinu bera erabili ahal izango litzateke, beste alergeno bat kapsulatuta. Hotzak alergia eragin dezake? Bai.
Urtikaria afrigore, horixe da hotzak eragindako urtikariaren izen teknikoa. Labur esan da, temperatura baxuen eraginpean egon ondoren, larruazalak izaten duen gehiegizko erreakzio bat da. Ziztaden antzeko gorritasunak ager daitezke, eta baita azkura eta antura ere. Hori guztia larruazalean histamina askatzen delako. Kasu larrietan ondo zaindu beharreko sintomak ere eragin ditzake. Zorabioak, konortea galtzea, edo arriskutsuena eztarria handitzea. Bitxia bada ere, hotzarekiko alergia diagnostikatzeko izotz puskak baino ez dira behar. Albiste ona, alergia hau ez da bat ere ohikoa, populazioaren 0,05% baino ez du. Albiste txarra, hotzarena ez dela alergia bitxi bakarra. Adibidez, bada urari, eguzkiari, izerdiari edo vibrazioei alergia dion jendea. Zein da tratatu duzun alergiarik arraroena? Ja, galdera honaiko ohikoa izaten dela familia artean edo lagun artean. Behar badez dira bereziki alergia bereziak, baina egia da, gizarteak igual ez dituela inbeste ezagutzen. Bat izango litzateke LTP-arekiko alergia. LTP-a da panalergeno vegetal bat, hau da, mundu vegetalean elikagai ezberdinetan aurkitzen den alergeno bat, bereziki fruta rosazeak, hau da melokotoia, brinoia, paraguaia, fruta hauen azalean aurkitzen da. Eta alergia mota honetan kofaktoreek dute garrantzia. Kirola egitea, gaixo egotea, antiinflamatorioak hartzea, emakumeen kasuan hilerokoa. Eta paziente batek adibidez melokotoi bat jan dezake azalarekin eta erreakziorik ez izan, lasai baldin badago, ez baldin badago gaixorik, ondo baldin badago, baina melokotoi berdina hau azalarekin jaten baldin badu eta ondoren kirola egitera joan baldin bada, edo emakume baldin bada hilerokoarekin baldin badago, edo antiinflamatorioren bat hartu baldin badu, erreakzio larri bat eduki dezake. Botikei ere alergia izatea ohikoa da, ezta? Askotan entzuten da penizilinari alergikoa den norbait inguruan izatea. Hori arazo bikoitza da, ezta? Bai, arazo larria da, eta hemen ere badago zifra bat ikerketa askotan errepikatu dena, eta zifra hau da, historikoki penizilinei alergiko bezala diagnostikatuta dauden pazienten 90% ez dela penizilinekiko alergikoa. Honek esan nahi duena da azkenean paziente hauek historikoki egon direla farmako talde garrantzitsu bat ekiditen berez ekidin behar ez zutenean. Alegia diagnostiko oker bat dela eta ondorio larriak izan ditzakela, ez da? Bai, hori da, diagnostiko okerra eta askotan diagnostiko hori edo estudio ikerketa hori egin ez dela ere izan daiteke. Eta penizilinak erabiltzen baldin baditugu, erabiltzen dira beste antibiotiko batzuk ez direla hain eraginkorrak, efektu sekundario gehiago dituztenak, garestiagoak direnak, erresistentzia gehiago sortu ditzaketenak eta bar. Tira, alergien mundua asko aldatzen ari da, ez dakit alergia berririk agertuko den, hemendik epe motz ertainera, zer diozuzuk? Ziur. Duela urte batzuk ezagutzen ez diren alergiak ditugu gaur egun gure artean, eta ziur etorkizunan ere beste alergia batzuk sortuko direla. Azkenean gu alergiko egiten gera kontaktua dugun horrekiko, mundu aldatzen ari da, gure ingurune ere bai, beraz ziur. Asko dago oraindik ikertzeko. Asko, ikaragarri. Oso kanpo zabala da, nahiko gaztea esan daiteke, eta beraz ikerketarako espazioa handia da. Alergiarik ez da faltako, ikerketarik ere ez. Eskerrik asko, Iñaki. Eskerrik asko zuri, Iñaki. Bukatzeko hartu gogoan datua. 2050ean 2 pertsonatik batek izango du alergiaren bat, eta horregatik informazio praktikoarekin itxiko dugu saioa. Gaitza hau edatzen ari denen neurrian, geroz eta elkarte gehiago sortzen ari dira alergiak sufritzen dituztenak. Pantailan dituzue horietako batzuk. Dermatitis atopikoa, asma, elikagaiek eragindako alergiak eta beste askoren inguruan sortutako ekimenak dira. Eta guztien helburua izaten da alde batetik kontzientzia sortzea, eta bestetik laguntza eta babesa eskaintzea, dieta eta nutrizioan izan daitezken zalantzak argitzea, formakuntza ikastaroak antolatzen dituzte. Gorde helbide hauek, etorkizunean edo orain baliagarriak izango zaizkizue eta datorren astera arte, agur!